Gaur hartu berri dugu, Nafarroko Kampo Komunitateen Konseioaren zorrera adautuko duen foru dekretua, edakunde aholku emaile berri hau gaitzen duen foru legea gadatzeko. Dekretua kanpo ekintzatik harremana, lankidetza eta lanai duten eta kanpoan bizi den Nafar herritarren itzulera dekin zer ikusia duen hildo estrategikoaren barruan kokatzen da. Nafarroko diaspora horren parte hartze prozesu garrantzitsu baten ondoren gadatu da dekretua eta Nafarroko konseiaren bermea du. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.